Kaixo, ongi etorri eme saiora, ama eme ume saiora, eta gaurkoan berriro ere beste gai bat, baina amatasunen eta beti ere feminismotik landu nahi dugun, gai ezberdinak egia esan, bai doularen funtzioa eta baina hortarako konbidatu berezi bat dugu eta Inarak aurkeztuko digu. Bai, gure hausnarketan laguntzeko Maria Krusank daukagu, bera doula da, eta baita aktorea eta zuzendaria. Pixkat Behintzat, amatasunaren inguruko film bat zuzendu zuen, orain dela 3 urte, baina oraindikan ere, uste dugu oso aktualitatean dagoen gaia eta esperientziak konpartitzeko aukera ematen duela, eta guzti horretaz eta nahi duen guztia hitz egiteko elkartu gara berekin, no? Kaixo, ongi etorri. Bai, mila esker. Eta ja, klasiko bat bilakatu den galdera hemen, gonbidatu egiten dieguna, baina pixkat zuk nola aurkeztuko zenuken gaur eta hemen zure burua, kontestu honetan. Kontestu honetan, emakume bat, askatasunaren bila. Potentea. Zagutxi. Eta gian beste galdera, nola iristen zara gaur honera, ez? Pixkat hasi baino lehen, gentozen pixkat denak, ez? Gu zurrunbiloan, eta nik uste dut ere saio hontan egiten dugun, ez? Aldarrikapen horretan txikitasunarena eta mediokridadearen eme horretan, gaur nola zatoz? Gustora, lasai, gogotxu? Gogotxu eta lasai, egia esan, eta azkenean gauza hau eta emakumeen artean hitz egitea beti, nahi gustatzen zait asko. Gero eta espazio gehiago daude horretarako, baina espazio hauek aprobetxatzea ez emakumeen artean emakumei buruzko gaiei buruz hitz egitea nahi asko gustatzen zait. Orduan gogotxu. Eta Inarak aipatu hasieran doula lanetan ere ibila zarela. Akaso hemen doularen funtzioa, jende batek imaginatzut ezagutuko duela, baina egia da igual Katalunia aldean eta ezagunagoa den lan bat edo funtzio bat badela, ez dakit, agian interesgarria litzatekela ere zuka azaltzea pixkat doularen lana edo zertan datzan. Bai da gehiago, orokorrean han ere, hemen gozun aldearekin konparatuta, daukate beste erditze, haurdunaldi, erdiandoko beste kontzeptu bat, eta daude hori erditze etxeak, eta daude beste gauzatzuk hemen ez ditugunak. Daukate beste, daude oituagoak horretara. Azkenean doula da, emakumeat edo doulo bat, gizon bat, akonpainatzen duena, emakumea bere amatasuneko haurdunaldi, erditze, erdiando, edoskitze prozesuan. Eta akonpainatzen du ama, eta sostenitzen du ama, eta berea beti dago erdian. Eta berak nahi duena, informatuko du, behar badu informazioa, nahi badu zerbait egin berak babestuko du, saiatuko da lortzen bera ongi egoten, beti helburua doularena da bera ongi egotea, eta bere txikia, baina ama da bere helburua, ez hainbeste txikia. Ama ondego baldin badago, ere txikia ongi dago. Orduan bere prozesu guztianak, orduan alda izan dena. Alda egon, ospitalbe baten lidiatzen eta hitz egiten bertako langilekin, ama honek behar du misitasuna, behar du argiak kendu, behar du ez dakit protokolo hau ez du nahi eta hau nahi du ez, bere defentsan, baina ere alda egon bere txean, bere txoko platerra garbitzen, behar du lako lasai egon eta dago bakarrik, eta konpainatzen du. Ez dakit, oza. Bai ez. Hemen egiten dena da, egiten dizute haurdunaldiaren jarraipen oso biologizista bat, ez? Soilik pixua nola zauden, eta ez beste gauza asko geratzen direo. Pertsona garen eta emozioz beteta gauden gauza hau ez da asko behiratzen. Eta justu emakume bat haurdunaldi erditze, erdi ondo eta edoskite garaian hormonalki, daude kristo mugimenduak, eta emozionalki ez dago akonpainamendu bat. Orduan, doulak egiten du akonpainatu bai fisikoki pertsona hori, bai emozionalki. Eta hori berez, beti dago doula, zeo guai doula dagoela, baina niretako politen izan dugu litzateke existitzea, baizik eta lehen ere hori egiten genuen, emakumeak berein artean.
ez, laguntzen ziren. Ez zegoen emakumea galduta, ez, herri edo hirian bakarrik bere historiarekin, eta joaten lekutara hitz egiten ez ezagunekin, azkenean ez ezaguna dira. Denean aurrunaldian zoazenean ez, konsultara edo, ez duzu ezagutzen emakume hori, ez da zure herrikoa, zure laguna, zure amona, zure izeba. Ez, eta hori galdu da, orduan lehen laguntzen zian emakumeak emakumeen artean, beti bezala. Bai, agertu da ez, lehenengo saioan Erika kokatu zigunean pixka bat, podcast hau ere aipatu zuen triunbirat hori, ez, gaur egongo sisteman amatasunak dakartzan hiru, ez, bakardade, kulpa eta epaiaren horieten artean, pues, ja, bat, ez, agertzen da bakardadearena, ez, ze modu bakarrean bizi dugun ere prozesu guztia hau gaur egun, pixka sistemikoki, ez? Bai, eta gainera hori pixkat tabu bezala dagonez ere partekatzea gizartean zure bizipenak, edo ez da partekatzen hori, agian ere lotxagatik, kulpagatik ez dut ongi egin, ez daukazun presio guztia ama izateko eta nola izan bardan, orduan ez da partekatzen gizartean ez da emakumeen artean. Orduan da bakardade bat oso handia. Nahiz eta bai, gero taldetxoak daude, bai, baina barruko ez da ateratzen, horrean. Bai, eta interesgarria eruditzen zait ere, esan duzuna, ez? Bai, aurdunaldian, baina gero erditzen, eta hori nik uste dut ja aterala, baina momentu erditzen, momentu bat, momentu zaurgarria bada, eta esan dut, eta, azkenean egal zure fokoa dago, nahiko potentea den prozesu hortan, eta egian ez daukazula indarrik edo energiarik bestelako, ez? Konfrontazio horiek edo gauza haietan borrokatzen aritzena, eta ze garrantzitsu edukitzena konfiantzazko pertsona bat, ez? Lagunduko zaituna prozesu hortan, edo zure nahiak bete arazten, ez? Eta gero, askotan aipatzu dugun, invisibilizatutako erditze ondoaren fase hori, ez? Ematen du behin erdituta, listo, bukatu dela, eta hor ere, ez, eukitza. Eta ez dakit, prozesu deixente akompainatu dituzun, daula gixara, ala ez? Baina hor, ez dakit, ze gai honek ere tematu gaitu pixkat saio ezberdinetan, nola ikuste dituzu gaur egungo emakumeak, hori aurdunal amatasunera iristen dienean, lehen baina informatuagoak, ez, espektatiba gehiagorekin, beraien eskubideen jabeago, nola pertsibitu zuzuk edo, zure esperientzia pertsonaletik ere? Bai, nahi dut esan ere, hori lehen esan duzun bezala erditzarena, esan duzu, txoine, nahi dut egin memoria, eske nahi zuen horri buruz etzein. Esan duzu erditzean, bai, akompainamenduena. Eta zure nahiak bete araztea, norbait. Hori ere, hartzen dugu normal bezala, ez, ze guai ez, dagoela norbait gure ondoan gure nahia betetzeko. Baina hori de por si, izan barko zen, atetik sartzen den emakume horren nahiak beteko ditugu guztiok. Ez bakarrik berarekin daton gizon emakume amona, edo ez, dano gaude emakume horren nahiak betetzeko, eta babesteko, arriskua baldin badago, ez, zaintzeko, eta horretarako gara zerbitzu bat zuretzako. Eta zu zaude hor erdian, eta zu zara emakume portetxu bat, eta gu gaude zu, akonpainatzen. Ez da inbeste behar nauzuni. Hori, nahi nuen esan beste gabe, gure ondoan dagoen pertsona bat behar badugu gure defentsan esan nahi du arrisku baten aurrean gaudela. Eta emakumeak kenduar zaio, amatasun prozesuan arriskuan, egotea, ez arriskuan fisiologikoki zerbait gertatu da hemorragia bat, ez, arriskua izatea aurrean ditugun prozesuak eta jarrerak. Hori kendu behar dugu ezin gara arriskuan egon momentu horretan. Baina, hori dagonez, ongi hori. Baina, realitatea da, orduan ongi dago, bai, doble ez baldin bada, edo akonpainatzen zaitun pertsona, hori horrela jarrera horrekin egotea. Zula sai egoteko. Ez egon behar izateko, zuk borroka batean, ez, eta ere esartzea, ulertzea, ez bakarrik emakumea, bai, akonpainatzen duen emakume edo gizona, jakitzea ere gauza hauek, eta orduan hori gaur egun bai jendea emakumeak bai daudela informatuago, batzuk ze informazio gaur egun internetekin, ez da, ez eman urte bezala, interneterekin eta sarekin alduztu eta liburu pila bat daude, azar asko informatu gauzaz. Eta baina hor dago niretako doble filoko historia, azten gara hemen, eta niretako prozesua dela hemen, barrutik. Eta azten gara benetan guk, ez, igual deskonfiatzen, benetan zer nahi dugun guk, ez? Eta entzuten, niretako prozesua zeure buruari entzuteko asko. Orduan,
informatzea, sobreinformatzea ere aldizu jarri ere, espektatiba pila bat eta presio pila bat zen nahi dut hau, eta orduan oso zaila da, oso pertsonala da. Gaur egungo emakumeak orokorrean daukate eskura informazioa. Orokorrean daude beti historia bezala, batzuk nahi dutela bilatu beste bide bat, eta agian ez gaur egunangoarekin saio resonatzen. Baina orokorrean nik uste dut oraindik emakumea ez dela kontziente noraino iritsi dan bere potearen lapurketa. Eta gauza txikiekin uste du jazta, errespetatzen haute, aize ongi, eta nik uste oraindik ez duela orokorrean, grosso modo emakumeak, ez da kontziente nolako zapalduta dagoen. Orduan, bai daude batzuk oso borrokalari daudela, nire aurreko astean izan genuen ere bieseko proiektu bat, ezagun emakume bat, bere bikotak esaten ziola, baina zati zaude borroka honetan, eta, claro, berak egiten duen bidea, da, gero beste emakumeen bidea, ja iristen momentua dela, nola esaten zaio ditzoni, martirrez, baina azkenean zure irautza bada, zaude, nik berari esaten dut, ni ere egon nahi zure prozesuan, eta nik ere erabaki dut jatea hemendik, esatea hau ez, eta ez, baina zara bakarra. Baina guda bada, nahi gabe, zu zaude borrokatzen instituzio baten kontra, ez duena respetatzen emakumearen gorputza, ez du respetatzen emakumearen nahiak. Orduan, emakume batzuk prozesu horretan, egiten dituzten gauzak dira oso kontundenteak, eta markatzen dute no, hemendik enaiz pasako. Eta, karo, bere inguruan da bakarra, eta ez gizon esatik, baina eske emakume hori oraintxe bertan dago apurtzen danarekin. Eta behar du, hori, beste batzuk ez, beste batzuk nahiago dute behitu bat. Nik ez du nahi ardunaldia bizi bakit ez dago lagungi, baina bakoitzari orduan, emakume bakoitzari balio dio zerbait. Betikoa, respetatzea bakoitzari balio dio. Eta ipatzen zenuen ez, instituzio bat, ez, kasu honetan osasun gintza publikoa ezen daitekena, ez dituna respetatzen, baina azteko ez dituna, ez da aztertu, ikertu, ez da begiratu nahi izan du, ez, esan dute, emakumeren gorputzen inguruko prozedurak, Zertzen, orain dela gutxi atera da hilekoaren inguruko lehenengo ikerketa zientifikoa egin dela. Benetan, uste dut irakurtzen niola, bai. Baina hori, lehenengo ikerketa, erabiltzeko konpresak, zanpoiak, lehenengoa. Benetan, gara jendartearen, ez, 150. Ostra, ez, bai, igual ez gara kontziente, bai gea kontziente, ez, eta patriarkatu asko aipatzen dugu, baina, ostra, asko da eraldatu beharrekoa. Eta, emakume horiei esker, baina hori, ze suposatzen du, emakume horrentzat. Karo, horrentzat suposatzen du egitea, kristoan borroka gaina azteko sentitzea bakarrik eta oso seinalatua eta oso paitua. Eta gainera kaso ez ustean. Ez? Diot, jarriko nahi honetan eta hau nahi dut, baina igual ez du espero kontrako, karo, ez? Ez. Eta ez du espero ondoko emakumeak ere ez ikustea. Zeka emakume askok ez dut ikusten. Bueno, zuarizaren askatzen da, zure nahi fantastikoak. Eta karo, zuretako zaude ikusten indarkeria zure kontraz. Ordan da... Bai, askotan entzun dut azken aldian ere hori, ez? Gainera, deuseztatze hori, erditzearen kasua, ez? Dela igual agerikoena, eta nahiarekin berezitzein genuna, ez? Baina hor, ez? Azkenean, zerbaitan xinbla dela zure nahiak, edo informazio alaraztearena, eta horren araberazuk zure erabakiak hartu alizatearena, ez errespetatzena prozedura horiek, ez? Gero, ze meia egin dezaken emakume batengan, esperientzia hori nola bizitu izan duen, baina gero, nola, gutxi ezten dugun bibentzia hori ez, askotan da, baina zertaz kexatzen zara, ez? Baina, zu ondo zaude? Bai, eta aurren, bai, jazta, ondo zaude. Ez da, zelago, igual fisiko ondo gaude, baina ni ez nago ondo, ez? Gertatu den guzti hau, monen ostean ni ez nago ondo, orduan. Baina oso kuriosoa diez, ez, kotxeko istripua baldin badaukago, ez, jartzen baza pentsatzen, da, istripua ez dakizer, ez? Xoka denez, trauma, jendearekin, eta jendeak segura eskiz dizudela esango. Ongi zaude ez, pues jazta, ez nago, ostras, karo, eske ese susto ez, ese sentsazio ez, eta karo, orain digana torreko zaizu burura
istripu hori, karo, izan zu istripua bere umeekin, eta gainera batek ez dakize galduzu, eta onartzen dugu pertsona horre daukala prozesu bat, ez dakit, bizitzeko beste arlo guztitan, ez? Hemengoan ez. Hemengoan da, isildu, itxi, eta ja pasada, ez? Zeske horragatik, ez da denez ikuste, emakume bezala, ez, orduna, esan duzuna, hilekoaren inkerketara dago, orduan ama, ez da ikusten, ama pertsona bezala da, bale, pum, jaio da, umea ongi dago, venga, fuera, jazta. Osea, zu nola zauden ez daukago integratuta gizartean hori garrantzitsua dela. Osea, eta zaintza ez dago kendu zan, bere garaian, gauza garrantzitsutatik. Eta orduan, zaintza ez da, orduan, zaintza, amaren zaintza, ez dago, la produktibitatea. Ongi zauden momentuan, hasi produzitzen. Eta produktibitatearekin batera, ez, irudiaren gizarte honetan, beste melonazo bat, ez, amatasun biologikoa beintzatek hartzen duena, edo erditze ondoko prozesuan da, gure gorputzaren aldaketare, ez? Hor badago aldaketa ponte bat, egoratzu dut behin, kuadriakin, lagun neska talde batean hitz egiten eginela, eta oraindik uste dut bakarra ere etzela ama izan dua, eta zitzela bat banira izpa, ez? Eta, claro, gero, estriak, eta, claro, gero, titiak, erdieroriak, eta ezakitze, eta gero, claro, mamarzu krema ezakitzertarako, eta beste ezakitze, eta gero, hile erortzez daizula, eta zagumu. Eta, derrepende hor, gauzone bat, benetan, ze transformazio prozesu, eta hori ere, ez dakit zenbateraino hitz egiten den, ekarri ditzazken, edo ez, aldaketa horietaz, baina gero ere, horreri zeleku ematen zaion, eta, esan dut, hori sanatzeko edo horreri bere leku dagokion lekua emateko ez dela hitz egiten ere sobera, ez? Adibidez, hilearena nik asko ikusi dut, askok kriston susto, ez? Ostras, egertetzen ez, eta horrek ez dizu aipatu agortatu daitekela, ez? Eta gero, hor zure buruarekin zaude aldaketa prozesu ikaragarri batean, eta zure fisikoarekin ere ez rekonozitzea, ostra, da oso potentea. Eta gainera urruntzen, ez, kanon estetiko hortatik. Karo, bai, urruntzen eta saiatzen iristen alegeta lehenago. Emakumea ez da permititzen bizitzeaz. Ja dagoten, aurrun dagonean, ea aterako zaizkidan markak, orduan ja zaude, aber nola bueltatuko nahi zen, ja bizi dugu ordutik, eta gero ostean ea eta lehenago, ez? Neakoratzen ez galdera hori de kiloena. Berreskuratu ditzu saia, zema galdu ditzu ziler? Ez, horta orain bertan zema pixatzen dudan. Eta bueltatu nahi zen pixura, hori ze inporta du. Orduan, ere, nik gomendatzen dut, emakumei permititzea, dan prozesua da, eta niri txokatzea eta ere emakumeak erditu, eta gero segituan nola, aparte, dauden proba guztiekin, konsulta guztiekin, nik uste, hasi beharko zidela, estatu batzutan ditute, amaren etxera joan, umea ikusteko, baki dela kriston hemen guretako dela como buf, baina hori ere egiten da, edo ez egitea inbeste, ze ama, astera, bi astetara berdi zaite, omarko zan etxean, lasai. Eta ez, jantziztak izetan, ibatzen ikusti duenak, umeak, eta ama ja, super jarrita, eta, nik ezin noen, izartu nintzen ereko basulua, eta horre nintzen, lasai, esatizut, ez etxetik atera gabe ez, baina, eta zaude horrela, zaude izarrituta, zaude dana guztita, titiak horrela, hileak horrela, holako, eta usainak, eta okazu odola, eta hori da. Ez da, dana garbitu, eta okazume bat hor, orduan ez gara permititzen ere gu izatea, eta gero da, gero beldur gehigarriekin, zen gainera, lehenengoa jaio zenean zen, da ganadua bezala, asteron pixatzen zuten. Ez da, plan, burrengoan, eta beldurra hartzen ari du, ez du hartzen ari pixua, sortzen dizute tentsio bat, igual zuk ez beharrezkoa dena, baina hori moduak, jantzi, joan, hori eta berzer esaten dizuten, beldur, ni sentitzen un beldur pixka bat, beti sortzerakoa. Eta horrez gara konturatzen ere, ari dizutela berriro ere, potereak entzen, zatik, so jartzen bat pentsatzen, nola izan daiteke ama batek ez jakitzea bere umea ongi edo gaizki dagoen, osasuntxo edo gaizki dagoen, sinistu egin gaituzte, zuk ez daukazuela gaitasun hori. Eta jamar zarela beste baten gara askotan irudia gizonarena, pediatraren emakumearena, baina ez, mediku horren gana, verifikatuko diaztua nire umea ongi dagoen. Verifikatuko diaztua ongi dagoen. Verifikatuko diaztua erditzen hasi nahi zen, sartuko izkezu bihatzak ikusteko dira.
Osea, ez gara konturatzen oraino iritsi dan gure korputzarekiko deskonfiantza eta deskonexioa gure umeekin. Osea, gu izan marko ginen gai, begiratzea gure umea, eta izan benetan lasai, ongi dago. Ikustu du bere asaltonoa, ikustu du bere arnasa, ikustu ongi dago. Ez du behar pixatu jakitzeko ongiarien ez hasten. Ez gara konturatzen oraino dagoen gure beldur hori. Ez digut erakutsi beharrean, behitu, jakin nola daukazun ume osasuntxu bat. Behitu, Hori da ba. hauek, behitu ez dakiz ez, izan informazioa. Eta ritualizatea, eta laboratorializatea, eta beste Ikusten modu bat. dituzionean gauza hauek, behitu, agian pixka larritu eta observatu egin observazio bat edo deitu ez, baina jakin, asteko umeak eta gizakiek osasuntxuak garela, eta ongi gaudela, ez gaudela apurtuak. Ez? Eta zuetzarela emakume bat daukazula hori, olako arazotxon bat eta defektuosa. Eske azkenean dago hori. Nire, izatea gehiago bitartekoak zuk eskura behar baldin baduzu, baina ez sistemikoki ez, egia da hori itzen nintzen, eta nik uste behintzat, bueno, eta ari gara erditze edo ordunaldi amatasun oso biologizista zemena guztia, baina bueno, hor marko horretan gaudela onartzen. Hori ez, dela zerbait super oso bikoa komentari hori ez, lehenengo bi asteak ze estresa. Osea, da jaio, eta etengabe, ez bada hori, burokraziak, da zuk emagina, aurrak pediatra, eta da, como, Baina eske hori nik uste, dagoela nahi eta eginda, ze zu, hori, emakume bizi dugu estresa, hori estresa bizi dugu ordunaldia ere, inkluso estresarekin bizi dugu ere aurdun gelditzeko ere, baina hori da beste gai bat. Orduan, claro, zu emakumeari ematen badiozu permisua eta espazioa hori dena guztiz ongi bizitzeko, lasai bizitzeko, bere demorakin bizitzeko, eske ez duzu ikusten emakume bat apurtua. Eske emakumea apurtzen da doa, osea da hori maratoi bat, salto pila batekin, eta ber zeinetan ez zaren erortzen. Eta azkenean erortzen zara baten. Eta orduan jazoaz nekatua. Baina izan beharrean erditu duzu ez, karo, demora horreta ama egon beharrean pentsatzen, beregan, bere gorputzean, lasai, astuta beste guztia, bere umean, lasai, hor, zaude, ez dizute permititzen denbora. Horan, kentzen dizute dena, kentzen dizute botetea, kentzen dizute denbora, baina eragite dizute egotea zu beste kanpoan. Bai, eta pentsatzen ditzen gero ere, bakoitza, osea, izan ditzazkezula esperientzia, osea, emakume berdina izanik, ez? Orduan, bueno, baina zuk 3 semana baituzu, ez? Osea, bakoitzan ere, zu fase ezberdinetan, zu ere ama modu ezberdin batera izan zaitezkela, da, zuri harrapatzen altzaitu esperientziak, beste kontestu batean, beste bizipen batetik, eta hori da, esaten guna, ez? Buelta ematea, ez izatea sistemikoki, izan barituzu 10 bilera edo hitzordu, erdituta lehenengo 2 astetan, baizik eta, bueno, baliabide horiek hor dauzkat, eta agian, lehenengo esperientzian, ez dut batekar bat ere behar, ze barduena da, zuk esaten zenuen, nireku bazulan egon, eta hau, eta agian 3. Nago, askoz lehenago, ez? Kanpora gorago, ez, azkenean garela gu eta gureko juntura ere bai, ez? Azkenean ez da berdina amatasuna egoera baten, denbora baten, eta kontestu baten edo beste batean. Bueno, denbora, baina jontzaigu, beti bezala, gure divagazioekin. Eta, bueno, gonbidatu guztiei 3 galdera egiten dizkiegu amaieran. Utzi ditugu melonazo batzuk hor pendiente, baina, bueno, espero dugu saio gehiago eta aukera gehiago izatea gai hauen inguruan hausnartzeko eta sakontzeko. Lehenengo galdera dena egiten dieguna da, badagoen zerbait ama izan aurretik jakitea gustatu izanen litzaizukena amatasunan inguruan. Esatuzula, hau jakin izan manu lehenago? Egia horrela gordinik, osea, bai, hitz egitea. Ama izan artetzara enteratzen ez hartaz. Eta ateratzen zara eta hor daukazu pastel guztia. Egia, besteria, da bezala, arlo guztietan, eta emakume esperientzian bizipen ezberdinak. Eta hori da, baina zergatik uste duzu ez dela, naizta modu informalean izan, ez? Baina esate duzuna, zergatik ez da hitz egiten. Zatik nik uste presioa handia dagoela emakumeengan hori espektatibena. Eta gauzak, entre comillas, espero dien bezala ongi egitea. Eta sufrimendua ez denez akonpainatzen ere oso mingarria da. Horan, emakumeak askotan hitz egitean bereien prozesuaz diana sufritzen dutenak. Askotan sufritzen dute bakarrik. Eta espero dute gainera, hori, hitz egiten danean, izten zaila hoa, eskexatzeko gehiago, ze gaina lagundu dizu, gaina bitu salatutu zuen umea, edo takite horlako. Pozik egon behar duzu, ez kexatzen, hori da. Eta emakume hartan ere kompetitibe asko dago.
Karo, orduan, asetu gaituzte kompetitibitate mundu horretan, baina hori ez da gure, hori ez dago organikoki, hori dago hor sartuta, inposatuta, orduan, hasten garenean mundu horretan dana elkartasuna, ez laguntzea, edo, ez dago doituta, orduan, zuri gertatu zaizu hori, ameneri, ez, eta orduan askotan, emakume bat nik pasatu zaidu doula bezala, inkluso lagunak, edo gertutuko jendea, omar da momentu oso estremo baten, esateko, behitu nola nagoen, behitu nahi ditu antitiak, ezin dut egin lo. Ez, eta hor konfiantza horretan askatzen da, ez? Baina, nola esatea, ez da hori, jarri zure arropa, jarri zure takoiak, jarri zure karrituan moderitori politena, eta atera kalera irribarre batekin. Zik uste hain hor nolako apurtuta zauden. Eta erakutsi gute hori, eta hori kendu behar dugu. Begira, zenbat kaldera edo ideia klitxe dauden amatasun ningunez, eskotan hitz egin izan dugula, aurrun dagoen emakume bateri egiten zaizkion hiru galdera klasikoak, eta nik uste kulturala dela hori, ez? Zenbat ez daude, noizko da, zer da, neskala mutila, ez? Eta horren ondorioz izena zein izango den, ez? Eta nik uste dut hori galdetzen dizunen 90%, osea, bosta xola zaiola erantzun. Osea, eta inkluso, nik uste hortik ordu erdira galdetuko zen ez dela gogoratzen ez da zer erantzun diozun galdera bakar bati ere, ez? Baina dira, egin barreko galdera horiek, eta erditze ondan ere delago, bueno, behar duzunerako hemen aukazu, edo laguntzeko prest, baina ez da egia. Ez, behintzat ez dugu horrela... Eta gero bestela ez da erabiltzen. Ez da erabiltzen, eta eskatzea ere, oza, nik uste dut hori, ez dakigu ez da eskatzen, ez? Hori ere anulatu edo anikila. Hori ere bai. Hor, pertsona hori galdetu barren, ekarri zuzenean tuper bat. Hori da. Ez, hori ere ez dago emakumean izan, eta ere emakumeak hori eske gaude, hori alde hainbeste aldetate gaude, hain apurtuak, eta gure lana hori da, berreskuratzea gure boterea, eta satitxuak hasi egiten, eta ez, pixkat sortzen emakume berri bat, baina karo saia da, ze hori ditugu, behar dugu laguntza, ez dakigu eskatzen, ez du zaigu, ze karo eskatzen badugu, ditugu hainbeste gauza, eta horretan gaude, baina ere emakumea bakarrik, tanon arteako historia behar da, ze bestela suazten zara eta zaude pareta daten kontra. Ez? Behar dut hau, baina hain orkestu ikusten, ez? Orduan oragoaz. Mendik, ari gara. Mendik, horrelako espazio polita dira, jendeak ez, reflexionatzeko eta ikusteko, gaudela emakume batzuk ikuste ditugula gauzak, ez ezkiguna gustatzen aldatu nahi ditugula. Baina, Lope, zigarrena. Zigarren galdera. Ze superrobotore izatea gustatuko litzaizuke? Ostakit. Eske, emakumeak geukara super. Ja, baduzka ba. Gara, zer gehiago nahi dut. Pues bai, aldatuko ikusi gauzan, baina superbote, nire boterea izango zen, askatzea behar ez ditu, sartu gaituzten gauza guzti horiek ez, kentzea. Ikia, eta jazta. Eta orduaina, izango ginen, garenak, ez? Super emakume moteretsuak. Eta amaitzeko hitz egin duzu, atera dituzu, aldarrikapen sail bat, solasaldi honen bueltan, baina batekin gelitu beharko bat zen, zer rutzineko zenuke gaur mai honen erdigunean ze eskaera edo ze aldarrikapen amatasunarekin lotura duena. Gehien bat emakume horiei daudela oraintxe bertan borrokatzen bereien askatasunengatik, emakume bezala, ama bezala, eta bereien txikiengatik ere, gogoratzeko ez daudela bakarrik. Eta ez dela inoiz egon bakarrik. Ze hori, historian beti egon dira hor emakumeak borrokatzen, eta egongo dira. Baina daukazunean sentsazio hori zaudela bakarrik, honetan esatezunean ezin dut, eta nola izan daiteke, jaken gaudela emakume pila bat, horrela aportatzen gurea, eta ez esatea sentsazio hori, eta ez gelditzea hor. Jarraitzea aurrera ze berak egiten dituen pausuak, izango dira aurrera pauso bat, atzetik datozen emakumentzako. Oso ondo, mila esker. Mila esker, Maria. Zeu gai. Da hori, zure Bellas filmarekin bidea egiten jarrai dezazula. Bale, mila esker. Nire aldaketak eman daitezen eta eskerrik asko. Mila esker.